Gernikako bonbardaketaren 77. Urteurrenaren harira, talde antimilitarista, ekologista eta internazionalistak 7. bizi martxa antimilitarista antolatu dugu euskal armagintza salatzeko asmoz eta bere errekonbertsioa industria zibilera eskatzeko. Bilbotik aterako da 11etan, gerora Barakaldora joateko eta han bertan Precikas enpresa bisitatuko dugu. Precikas ITP taldearen baitan dago, superalazioak eta mikrofusioaren produktuak egiten ditu, batez ere hegazkin militarretan erabiltzeko. Eurofighter, European konbate hegazkina dena, A400 garraio militar hegazkina eta Tigre konbate helikopteroaren atalak fabrikatzen ditu. Hauek dira, Europako programa militar nagusiak eta, Europako herrialde guztietan, sartuta dago, programa militar hauetan. Gero, Getxora joango gara Sener enpresa bisitatzeko, esan dezakegu Sener dela, enpresa nagusia, enpresa matriz, enpresa nagusia, euskal armagintzan. Oso ondo kokatuta daude arlo militarrean, hainbeste kontaktu politikoak ditu eta harreman sendoa dauka, defentsa ministeritzarekin, agian horregatik, airezko armadaren sarietan parte hartzen du babesle moduan. Gainera, Euskal Unibertsitatearekin ere harreman sendoa dauka ingeniaritza eskolan eta, urtero, joaten dira ingeniaritza eskolara, langile berriak, lortzeko, edukitzeko eta bere produktuak, zabaltzeko eta bere irudi publikoa, garbitzeko. Eta aldarrikapena da euskal armagintza salatzea, bizi martxa honekin eta bere rekonbertsioa arlo zibilera, bihurtzeko. Armagintzak sufrimendua lortzen du, gatazka herrialdeetan, eta hainbeste herrialdeetan, saltzen dituzte bere produktuak, euskal armagintza, eta hori da salatu nahi duguna, bizi martxa honekin, adibidez, Israelen, euskal teknologia militarra erabiltzen da, herri palestinarra suntsitzeko.